Gaur, Takonera Parkera hurbildu gara, lorategi hau bertsoen saioa agertoki bihurtu da. Gaurko protagonistak, Xabier Silveira, Erika Lagoma, Maialen Lujanbio eta Laia Martin dira. Emozioekin etorri zea ona, naparra zehala eta, da, bueno, Sanferminak dira, ore bat da hemen egotea, bertsoak kantatzen? Hombre, ore bat dela esatea igual gehiagitxo izan daiteke, baina bai, Iruña Nafarroako hiriburua izan da, eta euskerak Nafarroan bizi duen egoera bizita, ba, bai dela nahiko pozgarria Iruñara bertxotara etortzea, ez? Ni aspaldira hasi nintzela, umeumetan hasi nintzen, eta evoluzioa ikusi dut, saio hauek lehen altzen urrutien antolatzen zituzten, eta poliki-poliki ba, nahiko festagunera hurbiltzea lortu dugu, ezta? Eta orduan garaipen txiki bat dela iruditzen zait. Bueno, Iruñan zaude, Sanferminak dira, ausartako zea orain gure ikusentzulei Sanferminei buruzko bertso bat iten, bertso motz-motz bat iten. Hau horrela bukatu behar zenik enekin, Sanfermin beti lotzen dugu zezenekin, naiz adarrekin polit zabiltzan Sanfermin, eder jarri zaituzte ikurriñarekin, eder jarri zaituzte ikurriñarekin. Mila esker, Xabier. Eta gustoa da zaude saio hau ikusten. A gustoa, bai, gaina izaunek eta nola baiten, izaunek, bueno, ez launet delako, eh? Telebizioan ikusten da dilako, bestik ez. Primeran oso ondo egiten ari dira eta oso ondo, gustora. Ba, pollita, pollita, son maiale zaleak gara eta Silveirak ere badu bere puntua. Bere puntua, bere koma, bere bi puntu eta segidat. Primeran inguratu da naho, saioa bukatu da, nola ikusten dezute zure burua gaur? Bueno, nik uste dut gustora aritu garela, guraldi ederra egon da, eta giroa ere bai, nahiz da bazterrean egon, mikroak mugitu ditugu eta jendea ikusi dugu parez pare. Gure burua ondo edo hoi publikoak esango, baina batez ere publikoan jarrera da gaur aipatzekoa, bere honekin eta festan erdian hurbildu izana, entzutea. Bueno, ba, giro ederra egon da, jende dexente bildu da eta guretzako hoi da politena eta uste denon artean saio atsegin bat osatu dugula. Bertsosaioa bukatu da. Nafarran urtean zehar gertatu diren gaia jorratu dituzte. Bertso honak entzuteko aukera eduki dugu, baina hemen festa giroa jarraitzen du.